hasiera batean B2 mailan aurkezten ziren, baina ja orain dela 3 urte edo hasi ginen C1-erako ere aurkezten. Eta gure sorpresarako, ikusi genuen gai zirela batzuk 16 urtekin C1 maila hori lortzeko. Euskaldunak egiten ditugula, seguro, eta gainera maila polit batekin ateratzen direla, ere bai. Sentitu behar dute, zerbaiten parte direla, euskararen herriaren parte, eta zentzu horretan nik uste dut horrek erlazio handia duela erabilerarekin, ez. Proiektuka lan egitea, eta ikasgaiak ez irakastea edo ez lantzea modu soil batean, baizik eta produktu bat sortzeko edo zerbait garatzeko moduan, ez? Ez gaude bakarrik hitz egiten ekologiari buruz modu estrukturalean edo energiari buruz bakarrik, horri buruz ere bai hitz egiten dugu. Kantoki propioa dakagu eta badugu hitzarmena kooperatiba ekologiko batekin eta hortikan jasotzen ditugu produktuak. Baina hori baino gehiago ere bada, ez? Eta bada baita ere, norbanakoaren ongizateari buruz hitz egitea ere bada ekologia, ez? Esate baterako, aurrezkuntzan badugu emozioak lantzeko proiektu berezi bat, gauzak patxadaz eta modu erlajatuan hartzeko helburua ere bai. Bidegorri horietako bat iristen da momentu honetan ikastolaraino, sarreraraino. Gero eta ikasle gehiago etortzen dira bakarrik, hori zen autonomiaren aldetik eta helburu bat, eta bizikletaz. Euskal Herrira edo Nafarroara etorri diren etorkin berri horiek nahi badugu gure kulturara eta gure hizkuntzara eta gerturatzea, ahalegin berezia egin behar dugu gure aldetik horrela izan dadin, ez?